Bueno, ba, egunon. Aldez aurretik, bueno, nire ikuspegia izango da juridikoa, bai? Nola erabili Moodle, nola baite juridikoki era zuzen batean, bai? Ikusten duzuenez, bueno, ba, lehendabiziko argazkia da, dira klarionak, ez? Puskat, eskuntzarekin beti binkulatu den irudi bat, baina nik irudi hau hartu dut internetetik, bai? Ziur hemen ere egiten duzuela hori. Hartu edukiak internetetik. Hartzen dituzue, oroar. Bale. Debekatuta dago? Ez. Zilegia da hartzea internetetik, nik nahiago dut beti era positibo batean aurkeztea gaia, bai? Odan, egin daiteke, teorian bai, baina mugak daude. Hau da, nik hartu dezaket internetetik nahi dudana? Bueno, gauza batzuk ez, baina beste batzuk bai. Adibidez, irudi hontan badago gauza bat deigarria. Eta da dagola artistaren izena. Bai? Ikusten baduzue, eskinean, txuriz, bai. Gainera jarri dut esteka, bai? Hemen dago esteka bat, batzu zabalduko, zen bestela, ez dago denborarik, baina badago esteka bat, eta hor agertzen da autorearen profila, bai? Nik hartu dut datu base batetatik, bai? Dagoela zintzilik zera, webgune batean. Baita ere, badaukazu aukera hor, datu base hortan, nolabait menzioa egiteko autoreari, hau nolabait enbibitu edo sartu nahi baduzu webgune batean edo Moodle-en, HTML kodea daukazu non aitortza ematen zaion autoreari, bai? Argazkiaren adibidez. Hori egin behar da. Eta gainera, datu base hau, da erabili dezakezu nahi duzun moduan irudia, bai? Baita ere komertzialki. Hau garrantzitsua da ikusiko dugu entxe. Zer da hau irudi hau? Gauza bera, eh? Azpian daukazue autorearen izena eta esteka. Zer da hau? Ba, hau da nolabait ezia, bai? Zergatik, bueno, ba, interneten ezin direlako nolabait eziak jarri, bai? Oso zaila da ez aplikatzea legea, baina zailagoa da oraindik gehiago legea aplikatzea, bai? Eremu lurraldetasunaren gatik, bai? Juridikoki beti kontutan hartu behar dugu zein den aplikagarri, ze arau den aplikagarri. Eta gero baita ere lurraldetasuna, zen arauak aplikatzen dira lurraldetasunaren arabera, bai? Hemen ze araue izango ditugu, ba, besteak beste, beti gertatzen da, hau, bueno, berdin dio. Markei buruzko legea izan daiteke aplikagarri, markak jartzen baditugu gure edukietan. Bestela ez, bai? Hau da, zuzenbidea transbertsala da eta ikusi beharko dugu zenolako gauzak egiten ditugun. Horren arabera, lege bat edo beste aplikatuko zaigu. Gero izango ditugu batzuk, esan dezakegu, aman komunean gutxi gora bera aplikagarri izango direnak, bai? Baina beste batzuk batzutan bai eta beste batzutan ez. Jabetza intelektualarekiko legea, estekak jarri ditut euskaraz, alden enean, zeren tamalez zuzenbidean badaude arau pilo bat ez daudenak oraindikan euskaratuta. Naiz eta 20 urte eduki, bai? Kasu honetan, jabetza intelektualeko legea daukazu euskaraz, baina azkeneko moldaketa dela 2014an eman zen bat eta 2017an beste bat, horiek ez daude, osak ez dago egokituta, bai? Esaten dizuet, bestela gaztelerazko alea dela fidagarriagoa, bai? Jabetza intelektualeko legea, diseinu industriala gauza bera, segun eta ze eduki jartzen ditugun, eta gero datuak babesteko legedia ere aplikagarri izan daiteke, adibidez, ikasleen irudiak igotzen baditugu, bai? Eta bar. Eta beste batzuk. Ohoreko legedia eta irudi propioaren eskubidea ere egon daiteke hor, bai? Zen esan dizuen moduan, zuzenbidea, nolabait da transbertsala. Harira junda, zer da zehaztuko naiz jabetza intelektualan, bai? Zer da nolabait jabetza intelektuala? Bueno, ba, nolabait gizakiok sortzen ditugun edukiak izango lirateke, bai? Esate baterako, obra literario bat, musika, programa informatikoa, bai? Zeren Espainian da jabetza intelektualaren kontu bat, eta ez jabetza industrialaren kontu bat, ezberdin duta dago. Ez da patentatzen, adibidez, programa informatiko bat. Egiten dena da registratu, bai? Edo ez, zeren autorezara bakarrik egin duzulako zure obra, bai? Ja presumitu egiten da zure autoretza. Ez da beharrezkoa registro hortaz. Gomendagarria, bai, zergatik, gero, probatu nahi baduzu zu izan zarela nolabait autorea daukazulako indar gehiago.
baina ez da derrigorrezkoa, bai? Hau azpimarratu behar da, zeren jabetza industrialean, hau da patenteekin adibidez, derrigorrezkoa da registratzea aitortza, edo nolabait autoretza aitortzeko, hobeto esanda. Jabetza intelektualean ez ordea, bai? Orduan hau kontutan eduki. Ez da beharrezkoa erregistroa. Hau, suposatzen dut ezagutzen dituzuela logo hauek, bai? Jarri ditut ere estekak. Nahi nituen ikusi pixkat Creative Commonseko lizentziak eta aztertu zeintzuk ziren ezberdintasunak, baina ez dauka denborarik. Imposible. Azkarran ez hitz egiten, baina ezin dut. Bueno, ba, Creative Commons azpian dauden lizentzia hauek ditugu ezberdinak, bai? Adibidez, fijatu naiz bere aurkezpenean, bera jarri du erabili daitekeela nahi duzun moduan, baldin eta ez bada lukroarekin, bai? Ez baduzu irabazi asmoa, bai? Ez dakit ikusi duzue, baina zegoen dolar bat bezala, hola, ez? Ez erestatua. Horrek esan nahi du, ezin duzula erabili ekonomikoki. Lizentzia hauek dituzte hiru kapa, bai? Kapa bat lehenengoa izango litzateke oso simplea, agertzen zaizu ze gauzak egin ditzazkezun, baina ez da berez kontratu bat, ez da lizentzia legala. Gero daukagu beste bat dela legala, eta gero badago beste bat dela makinen nolabait hizkuntza. Bai? Hori da detektatzeko beraien artean zenolako lizentzia daukan. Bai? Sartuko nintzateke gehiago zen interesgarria da, eta ni gomendatzen dizue dana da, beti ere saiatzea Creative Commons lizentziako edukiak erabiltzea. Bai? Normalean askeak direlako partekatzeko, eta batez ere eskuntzan ikusiko dugu jabetza intelektua gainera horrela ohesten duelako. Safe Creative, hau da, interneteko registro bat, registro intelektual bat, eta balio du dirua. Bai? Baina egia da, nahiko ondo funtzionatzen duela. Eta ez da jabetza intelektualako espainiar erregistroa, baizik eta da beste erregistro mota bat interneten dagoena, baina zilegia da eta badauka indar juridikoa berdin-berdin, bai? Vale. Gero daukagu ere copyleft eta hau da pixkat softwarean eta bar GNU eta bar lizentzen azpiko nolabaiteko, bueno, badauka arbatz bera, bai? Ez naiz gehiago sartuko, interesgarria da, baina ezin gara sartu gehiago. Jabetza intelektualarekiko, hau da, espainiar legearekiko, hauek dira gutxi gora bera garrantzi handieneko eskubideak, bai? Esate baterako, lehendabizikoa aipatu dudana, bai? Jabetza intelektuala presumitu egiten da soilik obra egin duzulako, bai? Hau da, nik blog batean argitaratzen badut edo Moodle-en argitaratzen badut zehozer, presumitu egiten da nina izela autorea, bai? Ez da beharrezkoa ezer gehiago, horregatik erregistroarena berez ez da, ez da beharrezkoa, indartzen dizu, baina ez da beharrezkoa, bai? Zu autorezara bakarrik egin duzulako obra. Bestetik, ustiapen eskubideak, hor badaude gauza pilo esateko ere, bai? Orduak eta orduak, hitz egin dezakegu horri buruz. Zeren hor badaude figura ezberdinak, editoreak eta bar, bai? Ustiapenean. Eta baukagu baita ere, bi eskubide hiru egia esan, erreprodukzioa, banaketa eta komunikazio publikoa. Erreprodukzioa zer da? Hartzea zerbait kopiatu eta itsasi eta erreproduzitu egin dut. Hori da erreproduzitzea. Banaketa, banatzen dudanean obra, bai? Erabili dezaket Moodle, esate baterako banatzeko. Eta komunikazio publikoa lotuta dago banaketarekin, baina banaketan doa gehiago hirugarren baten eskubidea, bai? Ez autorearena. Autore guztiek daukate eskubide guztiak, bai ustiatzekoa, bai banaketakoa, bai erreproduzitzekoa eta bai komunikazio publikoarena, bai? Autorea dauka dena. Gertatzen dena da batzutan ez direla egiten nolabait individualki, baizik eta obra kolektiboetan edo egiten da enpresa baten baitan, bai? Zertan eragiten digu guri nolabait Moodle-en? Bueno, ba, interesgarria da, adibidez, zer den komunikazio publikoaz. Nola ulertzen da komunikazio publikoa? Ba, bueno, komunikazio publikoa ulertzen da, adibidez, jartzen dugunean informazio bat publikoki eskuragarri, bai? Badaitu dute beste transferentzia batzuk eguneratuta euskaraz, hau dago gazteleraz. Komunikazio publiko horiek eman badira lehen aurretik, hau da, aldez aurretik, orduan ez dago komunikazio publiko bat. Egiten ari naizena da soilik erreproduzitu zen, ja argitaratu zuen beste batek aldez aurretik. Hori interesgarria da sententzia honen arabera, bai? Sententzia okazu da horresteka. 20. artikulua, komunikazio publikoa, erreproduzioa. Erreproduzioa da, nik jartzen dudanean berriz, errepikatzen dudanean informazio hori. Hemen dago gakoa, bueno, onda pixkat pikutara, baina berdin dio.
Aipuak eta irakaskuntzen ikerketarako nolabait argigarriak. Hor, esan nahi duen alegea da, 32.3 artikuluan, irakurri dezakezue gazteleraz, tamalez, ez da euskaraz, bueno, hau da nire moldaketa bat, esango izut ez dago literalki, baina gutxi gora bera ideia jasotzen da. Hemen, bale, amaitu behar dut. Bueno, ba, honekin amaitu dut, zen da, hau da funtsezkoa. Nola baite, 32.3 eta 32.4 azkeneak esaten duena da, baldin bada, eremu itxi batean, hau da, Moodle, ikasle batzuentzat, hau da, zirkuito itxi batean, eta ematen bada hori horrela, orduan erabili dezakegu obra iaia guztiak, badaude salbuespen batzuk, baina erabili ditzazkegu obra desente, bai? Baldin eta eremu itxia bada, bai? Eta beti ere hezkuntzako helburua bete behar du eta ezin da inolaz ere noski lukrorik egon, bai? Hori betetzen bada, erabili dezakegu. Hala eta guztiz ere, beti saiatu eta egin behar da jartzen autorearen izena azpian. Bai? Erabiltzen badugu irudi bat, erabiltzen badugu ez dakite, testu bat, erabili behar dugu horrela. Eta baita ere zitari buruz ari naiz, ez obra guztia. Kontutan hartu behar dugu liburu bat ezin dugula guztiz jarri. Baina zitentzako bai. Eta, bueno, besterik gabe, aipatu nahi nuen ere kode informatikoa dela jabetza intelektualarekiko nolabait obra bat, ulertzen dela horrela, eta bar, hor utziko dugu, eta galderak baldin badituzue, erantzungo ditut gustura. Baitu.